Hispanitatearen egunean Ernaik Iruñan egindako manifestazioan gazteok independentzia aldarrikatu dute. Urriak 12 Hispanitatearen eguna zela eta mobilizazioak izan dira Ernaik gaztek antolakundeak Hego Euskal Herriko hainbat tokitan antolatuak. Mobilizazio egun honen helburua ukazioan, inposizioan eta injustizien oinarritutako Espainiako 78ko erregimenak ordezkatzen duen proiektuaren aurrean aldarri independentista kalera ateratzea izan da. Urriaren 12an ospatzeko ezer ez dugula adierazi dute eta bestelako Euskal Herri bat aldarrikatu dute. Ukazioak eta inposizioa harrotasunez bizi duen estatua da Espainia. Hego Amerikan indigenak ere zituen, supremazismo arrazistan du oinarri. Egun mugak itxi eta haien herrialdeetatik ihes egitera behartu dituen estatu ustelak. Demokraziaz mozorraturiko eta matxismoa eta ultraeskuinaren goratzea ahalbidetzen duen erregimenean, oraindik ere debekatua baitugu Euskal Herriak eta estatuko gainontzeko nazioek gure etorkizuna izatea eta izaera erabakitzea. Gazte independentistok ez dugu ezer ospatzeko. Kontrara, 78ko erregimenari arrakalak biderkatzeko eguna da gaurkoa. Gure herriaren biziraupenaren izenean ezinbestekoa zaigu 78ko erregimenaren ametsik gaiztoena izaten jarraitzea. Gure herria militarki okupatzen jarraitzen dute. Frankismoaren erreformarako baliatu zen oligarkia enpresario bera baita gaur egun langileon bizitzekin jolasten dabilena. Estatu espainolaren oinarri guztia hauen aurrean guk argi dugu. Gazte independentistak artikulatu eta herri askea eraikitzen hasteko unea da. Jarrai dezagun bizitzak erdigunean jartzen dituen independentismoa eraikitzen. Egunez egun langile sektoreon beharretara dagoen herria eraikitzen. Gazte borrokaz eta antolakuntzaz, duintasunak independentziaren forma hartuko baitu. Gazteok independentzia. Gora Euskal Herri aske sozialista eta feminista. Gora Euskal Gazteria!